Bueno, fase politiko berria, Euskal Herrian iraultza demokratikoa burutzeko baliatu behar dugula pentsatzen dugu sortzaileok. Errotik aldatu behar da egoera eta honi guztia herritarren eskutik egin. Euskal Herrian marko demokratikoa eraikitzea lehentasunezko ariketa da gu guztiontzat, herri honen aitortza eta erabaki eskubidean oinarrituta. Oinarrizko eskubidetaz ari gara beraz, ez proiektu politikotaz, jakinda baita ere horixe dela lehen urratsa Europan estatu libre gisa aritzeko egin behar dugun ibilbide guztian. Baina horrekin batera, esan behar dugu iraultza demokratikoa harago doala. Azken denboratan, inoiz baino argiago ikusten denez, demokrazia deitzen direnak kamuflatutako diktadura politiko eta ekonomikoak baino ez dira. Non dago botere erreala, kapitalismo neoliberala demokrazia ari zaie lapurtzen herri eta herritarrei, merkatuak deritzonek eta mertzenari bihurtutako sukurtsal instituzionalek baituta daukate demokrazia. Elite politikoak gizartearen mobilizazioa saiestu edo eta indargabetzeko eustorma bihurtu dira, edo nola nahi dute ekidin aldaketa politiko eta sozialera eraman gaitzaketen benetako alternatiba politiko eta ekonomikoak. Eta horri guztiari aurre egiteko bokazioarekin heldu nahi diogu lanari. Euskal Herriaren gizarte eta instituzio ereduaren berrantolaketari ekin behar zaio. Herritarren parte hartzea eta protagonismoa bermatuko duen berezko eredua eraikiz. Euskal gizarteak botere erreala izan behar du eskura. Sortuk haize berria ekarriko du. Herri honetan sakoneko aldaketa burutzeko alternatiba gisa, herri honetan iraultza demokratikoa martxan jartzeko bitarteko gisa. Herri honen askatasunerako tresna baino ez dugu izan nahi. Eta guztia posible izan dadin, Euskal Herritarren eskutik egin behar dugu bidea. Indar metaketan sakonduz, aliantza politikoak sendotuz Euskal Herria Bilduren bidez, eta elkartasuna sindikatuekin eta eragile sozialekin bultzatuz. Horri guztiari, bide eman diogu sorturen bidez, herri honen alde hamarkada luzetan emandako borroka ondorea erreferentzia. Dabilen harriari goroldiorik ez dio esaera zaharrak, sortuk ez dio lekurik hartzen utziko ez neoliberalismoaren goroldioari, ez Espainia eta Frantziaren erdoilari. Aurrez aurre izanen gaituzte, zin egiten dugu.